Edizio hau izango da sekula izan dugun ediziotik handixena. Egongo dira 43 talde guztira, 27 talde challenge kategoriakoak, 10 eta 16 urte bitartekoak, eta beste 17 explore kategoriakoak, 6 eta 10 urte bitartekoak. Guztira 350, haur gazte inguru espero ditugu, gehi beraien inguruan etorriko dien, senitarteko edo lagun guztiak. Orduan, 700-800 pertsona inguru espero ditugu bai Iturpeko kampusean. Talde batetik da oso lehiaketa sanua eta teknologiarekin zerikusia daukona. Gaztetxuek egiten dauena da, hori ez, 6 urtetatik aurrera, eta bestalde bada gure harreman natural bat, ez? Dala kooperatibia, korporazioa, Mondragon Unibertsitatea, Arrasteko Udala eta Innobazke, ez? Eta hor oso sinergia naturala sortzen da, eta oso egun politxa izaten da. Nik 3 arrazoi azpimarratuko neukez. Lehenengo erantzunkizun soziala, gizarte moduen zientzia eta teknologiako bokazioak eta kompetentziak gaztiengan ikustarazteko eta lantzeko behar bat daukagu, eta Feslegorrek horretarako testuinguru bat eskaintzen duzku. Bigarren arrazoia da inguruko eta baiaretako kooperatibak kokatute gauesan inguruko ikastetxeekin harremantzeko aukera bat eskaintzen deuskulako. Estrategia global baten gainean STEAM Hub proiektu daukagu, Mondragon Unibertsitateko 2 fakultateekin eta Mondragoneko kooperatiba sustatute, bokazio horrek modu jasangarri batetan ikastetxeetara eramateko. Eta hirugarrena eta nik uste garrantzitsuena dela Mondragoneko baloreek eta Feslegolegekoek konektatzen dizela, talde lana sustatzen dauen, inpaktu soziala bilatzen dauen ideiak sustatzen dituze eta ikuspegi kritiko bat bilatzen dauen gaztietan. Jai bada, azkenean jai bateko parte izatea da, goiz agradable bat pasatzen duzu, gaztetxoz inguratuta, beraiek oso motibatuta eta energia hartzeko aktibidade bada, azkenean oso politxa. Aurtengo nobedade nagusia da, egin dugun apostu bat, ez? Apostua izan dela sostenigarritasunaren alde, erronka garbiaren proiektuan sartu gara, bertako zigilua eta errekonozimendua eskatu ditugu, eta horrek esan nahi da, ekitaldi hontan gertatuko den guztia, sostenigarritasunaren terminotan egongo dela.